Kiriola 2024an txapeldu izan zela. Mundu honetan, txapela mantentzera aterako den kirolaria. Vicente Campeón, 2023-2024. Óscar Aguas debe estar. Vamos a ver si es capaz de superar la marca de Unai Bertiz de 2 vueltas y media en 2,60 metros más y poder revalidar la txapela. Azkeneko partaidea oroitu karroak, urriak 204 kilo. Eta hortzi hasieran Óscar bere lanean. Horren aldia bukatuko den. Ja, txapela zeu egonera. Ez decir, deskantzatu lasai. Epainak mantxatu dut lasai. Eguzitan, merito derra. Zenbat neortzi duten. Zizuri eta erdi bai. Bi vuelta eta erdi eta 5 metro eta 10, beraz, berriz ere txapeldun, Óscar Aguas, Berriozako kirolaria. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Opa.
Ahora, venga, segi hor. Seguro. Hartu. Lasai, hartu denbora. Sei altxaldi basatuta 2 minututan, erramezana 76 kiloko barriarekin. La bikaina Estefiko osatutakoa, deskantsurako tartea ere ederki irabazi du. Zain. Bi buru berri ezagutzeko zain. Aizkolariak, lehenengo kortean lehiatzen. Aizkolariak txanda pasa dikote hori. Zinean honetako kide duten horri. Ikerrek egorrari bertze aldetik ekin diote bantxe. Bertze aldetik ere, Josean Etxeberria. Txanda hartu dio Ibai Zoroak Domini. Bikorta zauda Iker Raionek, baita Ibai eta Dominek ere. Txanda pasa diote lagunari.
osatuta, erdiko bikoteak, eta lebaila txominek ere, paretxo momentu zazierako lan hauetan. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.
Hortxe bukatuta Eneko Zabalegik eta Josenek bukarrena, zigarrenekin hasita. Lan herria osatu dute Txomin eta Ibai Arribeko eskolariek. Lan herriak ere bukatuta oraintxe Ibai Izan eta Jon Rekondok. Bigarrena bukatu dute oraintxe Eneko Zabalegik eta Josen Etxeberriak. Oraintxe Lan herriak pasatu da. Zelako aizkolaria Iota juego lanean.
horrengora pasa Ibaizabak bukatu eta Txomin amunda baina hasi du bederatzigarren korte hori.
probatzen ari diren hori, edo oraintxe azkeneko kortean hasita Jomin Amundarain. Meritu ederra dute, 6 aizkolariek, 3 bikotek, gaurko temperaturekin eguzkitan alako lana egiten ere. Indar pixkat ere beharko dute, babes pixkat animo batzuk ere bai. Mutila, venga! Azkeneko kortean sartuta Iker Vicente. Venga, ánimo! Azkeneko korte honetan erabakiko da. Noren buru gainera joan den txapela. Bai, indar pixkat. Haupa, zekaupa. Listo ba. Bukatu dute lana. Ibai Zaloa eta Jomin Amundaranek. Amabi Enborrak. Mosten lehenengo bikotea izan dena. Azkeneko golpeetan sartuta Iker Daion. Hortxe ba, lanak bukatu berritan segundu batzutako diferentzia lehen bi bikoteen artean. Venga, Josean, ánimo. Nahiko lan, nahiko sufrimendu hemen. Ibaiek eta Txominek 25 minutu, 3 segundu eta 35 behar izan dute lana osatzeko. Azkeneko enborrean, azkeneko kortean, Goxean eta Eneko Zabalegi. Venga, ánimo, ánimo. ¡Venga, Bikote! Haupa, Eneko. Iker Vicentek eta Jon Rekondok eran bezala segundu batzuk gehiago behar izan dituzte. 25 minutu, 29 segundu eta 27 eguneko. Beraz, 26 segunduko desberdintasuna lehen bi bikoteen artean. Venga, Eneko. Azken alde hortatik. Mugitzen naiz. Venga, batxalo batzuk beharko dituzte, animo batzuk bai, venga!
Eta hortxe bukatu dute Oesan Etxeberriak eta Eneko Salabaiek, 3. postuan. Amabi Kortiak osatzen, eran bezala 6 Kanarriko eta 76 Bertesei. Beraz, kiroltasunek. Gaurko lanak bukatzeko Estezik, Berrogeita Hamarko gola sorbalda gainean hartu eta publikoarengana hurbilduz jaialdia ixteko agurra osatzen ari gara. Publikoarengana hurbilduz, gertutik bertatik bertara kirolaria agurtzeko. Gora eta bera, gotxi, harria. Zorbaldatik herrira eta gerritik zorbaldara. Plaza zeharkatzen, plaza inguratzen. Publikoko ikusle ezberdinak agurtzen. Itzuli osoa osatuta, bueltatxo bat. Harria bere lekuraino, etxi. Eta hoxe ba, Estefitxo este. Gaur eragiteko 4. harria. Beraz, amesekin, txabeketak eta erakustaldiak bukatuta. Sari banaketari ekin beharko diogu. Hasi gaitezen ba kirolariak hurbiltzen. Nafarroako gizonezkoen gurdi altxatze txapelketan hor jokoan lehiatu diren 4 kirolariak, beraz, sailkapenaren arabera kokatuko ditugu. 4. postuan txalo bat jasotzera. Itzuli bat 3 laurden eta 2 metro eta 11ko distantziarekin, Alex Fernández. Hirugarren postuan, kasu honetan, 2 itzuli eta laurden egin ondutikan, itzuli laurden eta 87 zentimetroko distantziarekin, Álvaro Zugarrondo. Jon de Etxea, Nafarroako Herrikidol Federazioko lehendakariaren eskutik garaikurra jasota. Bigarrena, kasu honetan, 2 itzuli eta erdi eta 2 metro eta 60ko distantzia eginda, Unai Bertiz. Eta azkenik, txapelduna Berrio Zartik datorrena, 3. txapela azken 3 urtetan irabazle izan dena, 2 itzuli eta erdi eta 5 metro eta 10ko distantziarekin, Oskar Aguas. Garaikurra jaso eta txapeldunak merezi duen txapela, argazkirako. Hortxe ba, 4 kirolariak podiuma osatzen, Oskarrek garaile postua hartuta.
Mira, que me pongan a altura los demás. Sal de la plaza ya. Eta horre jokoak urdi altxatze txapelketa alde batera utziz. Nafarroako gizonezkoen bikotekako aizkolari txapelketako lehen hiru sailkatuak podiuma osatzera goazen. Beraz, hirugarren postuan 28 minutu 50 segundu eta 13 denborarekin Josean Etxeberria eta Eneko Saralegi. Bikotea bere garaikurra eskuetan jasota. Azpitxapeldunak 25 minutu, 29 segundu eta 27 denborarekin Iker Vicente eta Jon Rekondo. Garaikurra jasota bi aizkolariak. Eta azkenik, bikotekako aizkolari txapelketako 2028ko txapeldunak 25 minutu, 3 segundu eta 35 denborarekin Ibai Soroa eta Txomin Amundarain. Garaikurra jaso eta txapeldunek merezitako txapelak Ibaiek eta Txominek buru gainean txalo bat beraientzako. Hortxe da, 3 bikoteek osatutako podiuma. Ibai Soroa eta Txomin Amundarain txapeldun, Iker Vicente eta Jon Rekondo azpitxapeldun bigarrenak eta hirugarrenak, Josean Etxeberria eta Eneko Saralegi. Ahaztu gabe, erakustaldia txukun osatu duen harri jasotze probako Estefi Etxebeste. Eta hause izan da dena gaur igandeko herri kirol jaialdia. Bihar astelena, uztailak 14, San Ferminen azkeneko eguna. Eta San Ferminen azkeneko egunarekin noski guk ere azkeneko jaialdia, azkeneko txapelketak izango ditugu. Nafarroako txinga txapelketak izango ditugu. Imanol Martin, Orain Mondragon eta Josu Elizalde gizonezkoetan eta emakumezkoetan Esti Gaztearena, Garazi Azkoaga, Irantzu Fierro eta Maika Iraizoz lehiatuko dira. Eta horrekin batera, San Fermin... Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.